Gaurkoan posizio neurriak aztertuko ditugu. Medianari lotuta, kuartilak eta pertzentilak aurkituko ditugu. Medianaren aurretik, populazioaren erdia dago, alegia, 50%, eta bere ostean beste 50%. Indibidu guztion kopurua lau zati berdinetan banatzen badugu, 2 puntu berri lortuko ditugu. Puntu horiei kuartil esaten zaie. Q azpi bat beheko kuartila da. Azpitik populazioaren 125 eta gainetik 175 uzten duen aldagaiaren balioa. Q azpi hiru goiko kuartila da. Azpitik populazioaren 75 eta gainetik 125 uzten duen aldagaiaren balioa. Aldiz, bigarren kuartila, edo Q azpi bi, medianaren balioa da. Azpitik 150 uzten duelako eta gainetik 50. Kalkula ditzagun parametro horiek ondorengo adibide honetan. Sakelekoen barne memoriaren gigabait kopurua aztertzen ari gara. Horretarako datuak maiztasun taula baten idatzi ditugu. Bertan, aldagaia ageri zaigu eta bigarren zutabean maiztasuna. Baina kuartila kalkulatzeko komeni zaigu maiztasun absolutu metatuak kalkulatzea. Horiek kalkulatuko ditugu lehenik. Lehenengoa 5, bigarrena 12, 5 gehi 7, gehi 2 14, gehi 8 22, gehi 4 26, gehi 11 37, gehi 1 28, gehi 16 54, gehi 2 56, gehi 6 62, 63 eta 64, guztira 64 indibiduo ditugulako. Mediana kalkulatzeko, zer da egiten genuena edo bigarren kuartila kalkulatzeko? Indibiduo guztiak zati bi, horrela, azpitik 150 izango dugu eta gainetik beste 50. Beraz, elementu guztiak 64 zati bi edo bider erdia egin ezkero, 32 lortzen dugu. 32 individuo hemen daude. Beraz, medianaren balioa edo bigarren kuartilaren balioa 6 izango da. Mediana edo bigarren kuartilaren balioa 6 izango da. Lehenengo kuartila edo beheko kuartila kalkulatzeko, azpitik 125 egon behar denez, 64 individuo bider laurdena egingo dugu. Hau da, 64 laurdena kalkulatzeko, bider bat laurden. Eta emaitza 16. Nun daude 16 individuo? 16 individuo hemen daude dagoeneko. Beraz, lehenengo edo beheko kuartilaren balioa 4 izango da. Q azpi bat berdin 4. Azkenik, kalkula dezagun goiko kuartila. Goiko kuartila kalkulatzeko, 64 individuo horiek bider 3 laurden. Zergatik 3 laurden? 175 delako. 3 laurden. Eta emaitza 58. Nun daude 58 individuo? 58 individuo hemen daude. Beraz, hirugarren kuartilaren balioa 8 da, 8 gigabait. Ikuste ezagun orain zer diren pertzentilak. P azpi K pertzentila da. Populazioa 100 zati berdinetan banatzen badugu, azpitik 100 K uzten duen aldagaiaren balioa. Aurreko kasuetan, datu finkoa ziren, hau da, 125, 175, baina kasu honetan,
edozein ehuneko hartuko dugu. Esaterako, 80% kalkulatzeko individuo guztiei zer da biderkatuko dieguna? Populazioa 100 zatitan banatu baldin badugu, 80 hartuko dugu. Eta emaitza 51,2 da. 51,2 hemen dago, bai? 54 honetan, beraz, balioa 8 da kasu honetan ere. 80% 8. Kontutan izan, bigarren kuartila mediana baldin bazen, 50% izango dela. Era berean, beheko kuartila 25% izango da, eta goiko kuartila 75% izango da. Orain zuen kontura, honako ariketa hau egitea. Jakingo al zenukete esaten aldagai honen beheko kuartila, goiko kuartila eta 80% zeintzu diren?